Aizu, entzute zait? Kaixo, hemen gera, kaixo, kaixo, hemen gera dagoeneko zientziaz gozatu, divertitu eta ikasi topaketara. Bueno, badakigu pixkanaka, pixkanaka ikastetxe ezberdinak sartzen ari zaretela topaketa virtual honetan, eta lehenik eta behin eta hasteko zerrenda pasatu nahi dugu ikusteko zeintzuk ari zareten, gurekin bat egiten eta gurekin konektatzen. Eskertuko dizuegu jartzea hor komentarioetan hemen zaudetela, gurekin zaudetela jakin nahi bai dugu. Entzun dugu zurrumurruak badaude internet erori dela ikastetxe batzuetan eta jakin nahi dugu hori horrela den eta zeintzuk zaudeten hemen gurekin bat eginda. Beraz, zerrenda pasatzen hasiko naiz. Iruditzen zaizue? Ea, hasteko Debaraino joango gara, debatarrak hor al zaudete. Bai? Hor baldin bazaudete, esan baietz, idatzi mezuren bat, ea Malen, Nora, denak txintxo, txintxo, eserita, bueno, txintxo, baino adi egotea nahi dugu denok, eh? Debatarrak hortxe uste dut zaudetela, eta kostaldea bizi-bizirik daukagu gaur, interes handia dago kostaldean, eta mutrikuarrak ere uste dut hortxe zaudetela. Mutrikuko eskola ere hortxe, eta bai, San Miguel ikastetxea, ea LH 5 eta LH 6ko gelak hortxe zaudeten, bai, Mutriku, beno ba, Mutrikuz gain Elgoibarko ikastolakoak ere uste dut hortxe zaudetela. LH 6ko gela hortxe zaudete, elgoibartarrak, bai, pozten gera ba. Eta, a ber, hau ez gain, Mutriku, Elgoibar eta Eibartarrak ere uste dute hortxe zaudetela, Mogel ikastetxekoak LH 5ko gela, Libe, Oiane, Maili, bai, zuek, denak hor? Prest? Adi zaudete? Bai? Ba, gauza bat esango dizuet. Gaur, pentsatzen dut hor baldin bazaudete zuetako asko eta asko, izango dela zientzia gustatzen zaizuelako. Zientziarekin gauza asko egin daiteke. Zientziak esparru oso handiak hartzen ditu, bai ingenieritza, bai diseinua, bai matematika. Zientziarekin zer egin daitekeen ikusiko dugu gaur. Oso modu dibertigarrian gainera. Baina horren aurretik, eta gaur hemen zergaitik gauden jakiteko, zer dagoeneko zuen irakasleek esango zizuten, ezta? Zergatik gauden gaur hemen emakumearen eta neska zientzialariaren nazioarteko eguna ospatzen delako, hain zuzen ere, hori da arrazoia eta horregatik Debegesako lagunek antolatu dute topaketa hau. Beraz, eta gaurko jardunaldi honi hasiera eman baino lehen, hitza eman nahi diot Maria Otamendiri. Berak azalduko bai dizue zergaitik antolatu duten hemendik Debegesatik ekitaldi hau. Beraz, Maria Otamendi hortxe zaude, ezta? Gure zai. Bai, kaixo, entzute jazue. Bai. Bai, primeran, Maria. Bale, ezautze ez diazuenantzat, ni naiz hori Maria Otamendi, Debegesako komunikazio arduraduna, eta nere lankide Elena Alonso ta ni ibili gera gaurko ekitaldi hauek antolatzen. Nola ez, eskualdeko erakunde batzuekin elkarlanean, da Debabarreneko udaletxiak, ikastetxeak, lanbide heziketako zentroak eta Debabarreneko STEAM emakume sarearekin baita ere. Gabiltza pare bat urte, STEAM proiektu honekin, lanian eta ekintza desberdinak antolatzen ditugu. Horregatik gaurko egunean nahi genuen antolatu, emakume eta neska zientzialari nazioarteko eguna izan da, bi webinar antolatu ditugu. Gaur goizeko saio hau eta arratsaldean zientzia eta teknologian lan egiten duten emakume desberdinekin, mahai inguru bat. 600 ume zaudezte hemen atzian, gure gaurko saio honetan, beraz eskerrik asko, gaurko ekitaldiak eduki duen, harreragatik eta ekimen honetan parte hartzeagatik. Hau ez da izango aurten antolatuko dugun ekintza bakarra, beraz, edukiko duzue baita ere gure berri urte guztian zehar. Gure partetik, eskerrak, eman, gaur hemen zaudezten guztioi, eta zientziaz gozatu eta divertitzera etorri gera gaur, beraz ez dizuet denbora gehiago kenduko. Eskerrik asko danai benetan. Eskerrik asko zuri ere, Maria, horrelako ekimen, politak, antolatzeagatik. Eta, hementxe daukat nik, tableta eta ari naiz ikusten, zuek, bidaltzen dizkiguzuen mezuak. Beraz, zuek idatzi lasai zuen, ahotsa entzun nahi dugu, ikusi ezin zaituztegu egin, baino entzun bai. Beraz, gaur hemen entzuten, duzuen, guzti guztiaz edozein zalantza duzuela, edozer gauza esateko duzuela, beldurrik gabe idatzi, horretarako gaude eta belarriak prest eta adi ditugu. Eta beraz, ea, Iturburuko galtzagorriak, badakigu hortxe zaudetela, Elgoibarko maritxu berritxuak ere bai, ez da? Hortxe zaudete. Ba, animo, eta Mutrikuko goizeko izarrako neskamutilak ere hortxe, prest, bai? Ba, beno, zuek esandakoa, idatzi, hor pentsatzen dut, irakaslea edo arituko dela idazten, baina hortxe eserita zaudeten ikasle guztiek ere altxatu eskua eta esan nahi duzuen, hori beldurrik, gabe. Hori da eta, berritzailea, asmatzailea izateko lehen pausua. Ausarta izatea, beldurrik ez izatea. Eta gure lehenengo gonbidatua horrelako neska da. Oso ausarta, oso ameslaria eta oso jatorra gainera. Oraintxe aurkeztuko dizuet, baina zera nahi dut jakitea. Zuetako, adibidez, zenbaitei gustatzen zaizue dantza egitea. Ziur, zuetako asko joaten zaretela dantza ikastera, ez? Euskal dantzak edo dantza modernoa. Altxatu eskua, ea, ikus dezagun zenbaitzuk egiten dezuen dantza. Askok, bai. Ba, Maitane, gure lehenengo gonbidatuari ere asko gustatzen omen zitzaion txikitan dantza egitea. Hain zuzen ere, euskal dantzak egiten zituen. Baina ez hori bakarrik, oso neska saltsera izan da eta da Maitane, eta dantza egiteaz gain kirola ere oso gustoko du. Atletismoa egiten du, zuetako zenbatek egiten duzue kirolen bat? Atletismoa adibidez? Ah, batek edo bestek, bai. Ba, Maitanek atletismoa egiten du, baina taekwondoa ere bai, asko gustatzen omen zaio. Ba, beraz, ikusten duzu, zer nolako gustuak dituen kirola egitea, dantzatzea, jolastea eta asmatzea. Maitane asmatzailea da, Maitane ikertzailea da. Orain hasi da gauza berriak ikertzen, baina txiki txikitatik omen zuen sen hori berak sartuta. Oraintxe aurkeztuko dizuet, hortxe bai dugu gurekin, Maitane Alonso, kaixo! Kaixo Izaro, ze moduz? Oso ondo eta oso gustora zurekin bat egitea, ze Maitane Alonso esan dut, neska saltsera izan zarela txikitatik, ezta? Eta oso neska ameslaria eta gauza berritzaileak egitea gustatzen zaiona. Beraz, imajinatzen duzu txikitan zure lagunekin jolasean beti gauza berriak asmatzen arituko zinela, ezta? Hala da, bai, eta batez ere ni beti neon galdera gehien, baino guztien inguruan, osea, zergatia, baino munduaren zergatia, bai. Oso garrantzitsua izaten da, ez? Lehenengo eta behin kuriositatea izan behar da, ez? Guk inguruan dugunaren gaineko kuriositatea izatea oso garrantzitsua da, ba, bai, asmatzeko, bai zientziaz, gozatzeko eta gauza berriak sortzeko. Zu Maitane hortan erabat iaioa zara eta hemen gurekin daudenen neska-mutilak zure esperientzia jasotzea nahi dugu. Ea nola 20 urteko neska batek, ez? Neska arrunt batek, hori bai, oso saltsera eta oso kuriosidade handiko neska batek, zer egiteko gai izan den. Maitane Alonso, bilbotarra, eta oraintxe bertan, ba, medikuntza ikasten ari dena. Baina orain arteko guztia berak azalduko digu ondo baino hobeto. Beraz, Maitane, zuri luzatuko dizut hitza eta ikusten ari zaretenok, adi adi Maitanek zer esaten duen, sortzen zaizkizuen zalantza, dudak edo galdetzeko duzuen guztia lasai galdetu eta jarri hor txatean Maitane ba, zuei erantzuteko prest eta gogoz dago. Eta beraz, Maitane, zurea dezu hitza eta ea zer esaten digun Maitanek eta zer ikasten dugun Maitanerengandik. Ederto, a ber, ai, justo, <laughs> teknologian gauzak. A ber, txarto konpartitu la pantalla, momentutxo bat. Ikusi, nola asmatzaileak eta ikertzaileak direnak ere lehenengoan gauza asko ez dituztela ondo egiten. Eta batzutan behin baino behin eta gehiagotan egin behar izaten dira gauzak ondo ateratzeko, hori guztioi gertatzen zaigu. Maitane, hoi da, kendu, berriro konpartitu eta hala hori da. Ondo ikusi ahal izango dugu. Primeran, Maitane, aurrera ba. Lehenengo eta behin esatea benetan plazer bat dela zuek guztiekin gaur hemen egotea, gutxienez virtualki bai, kaixo esan nahi izatea, eta mila esker bai Izaro, bai Mariari, bai antolatzaile guztiei, ba, bueno, hau posible egiteagatik. Eta, bueno, lehenengo aurkeztuko naiz, nere izena Maitane da, Maitane Alonso Monasterio, 20 urte hauzket eta ikerlaria naiz. Bueno, ikerlaria eta nere lehenengo enpresa ireki non, Innovating Alimentary Machines deitzeana, eta medikuntzako 3. maila ikasten ari naiz. Baina nik egia esateko historia hasieratik kontatu nahi nizuen. Izan ere, nik ez non inoiz pentsau ni zientzia arloan arituko nintzanik. Ni txikia nintzenen, akordatzen naiz, bueno, ez nuela ezer jakin nahi biologiaren inguruan, kasi lo hartzen daun klasean oso desmotibauta neolako. Izan ere, sarritan zientzia oso estereotipatuta daukegu. Izan ere, ikerketan pentsatzeunen, askotan pentsatzeu hola dala, no? Gizon bat ile txuriarekin elektrizatuta ez dala ateratzen laborategitik, laborategiak sutan hartzen bado ere. Ta hoi, eske, benetan ez da hola, ezin daitekeela errealitatetik urrutiago egon. Ta bueno, nik denbora aurrera joan ahala, ailau naiz konklusio batea, ta da guztiok daukeula Ikerlari txiki txiki bat gure barnean. Eta azalduko dizuet zergatik. Ikusten baitu ume txikik, bai, nik bauket ahizpa bat, 9 urte hauzkena, eta beti dabiltza gauzak sortzen, jostailuekin gauzak eraikitzen, bai, galderak egiten munduaren zergatia galdetzen. Eta azkenean, ba, ikasteko grina, kuriosidadea daukete. Baino hazten juten heinean, ba, pixka bat como limiteak ezartze dizkigute, eta kuriosidade hau galdu egite du. Eta nik kuriosidadea galduta neukan. Nik zorte handia eduki non, ba, bueno, nere familiak lortu intzola bai kuriosidade hau berpiztea, baino galderen garrantzia eta batez ere gure barnean daukagun ikerlari txiki txiki hoi, ba, bueno, piztuta mantentzea. Horregatik die hain garrantzitsuak bai, ba, bueno, gaurko eguna ospatzea, baino ez bakarrik gaur, soilik eta egun guztitan, eta No More Matildas bezalako ekitaldiak izan ere, ba, bueno, oraindik gaur egun estereotipoak apurtu behar ditegu, eta batez ere erreferenten inguruan ere hitz egin. Zergatik? Guztiok entzun dugu holako esaldi bat, ba, erreferente falta bat dagoela. Eta nik galdetzen dizuet, baino nola erreferente falta? Hoi ez da existitzen. Existitzen diena da milaka emakume, milaka gazte zuek bezalakoak, ideia, vamos, bikainekin, ba, bueno, haien pixkatxoa emanez, ba, mundu hobe bat guztien artean eraikitzeko. Ta zer da ikerketa bai, ez bada ba, galderak itea eta gure egunerokotasunean dauzkegun arazoei, ba, pixkat irtenbidea ematen saiatzea. Baina hala ere, galdetze dunen, lehen justo eskola baten egon naiz, eta galdetze dunen zein da ezagutzen zuen emakume zientzialari bat. Marie Curie agertzea, Hedy Lamarr batzutan agertzea, baino holakok bakarrik agertzea eta galdera bat. Ezagutzen al ditugu bizirik dauden emakume referenteak bai, bai? Ze gure esku dau, bai, zea, pasauko erreferenteek errekuperatzea, baino ere bai, dauzkegun erreferenteek edukiko ditugunak, emakumeak, gazteak, mutilak, guztiak, bueno, bisibilitatea eta babesa ematea horixe da behar dutena. Así que hementxe ekartzen dizkizuet, bueno, emakume batzuk, bikainak guztiak, eta, bueno, nik kontatu nahi nizuen, berez nik zeatik hasi nintzen ikerketan. Nik ja 5 urte daramatzan ikerketan, 15 urterekin hasi nintzen, eta, bueno, 5 urte agian ez dirudi gehiegi, baino niretzako nere bizitzan laurdena da. Benetan ez naizela akordatzen noiz ez nenbilen ikerketan. Baina nik ikerketan hasi nintzen nere aitari pila bat gustatzen zaiolako barbakoak egitea. Eta egia da, gu bost gea etxen, baino beak sukaldatzeo, bueno, herri guztia gonbidatzeko asmoa izango balu bezala. Eta beti geneukan janari baino pila bat soberan. Eta egun baten, famili bazkari bat eta gero baginen zea etxen bere hanburgesak gosaltzen. Eta esan non, ai ama, baino zertan ari hanburgesak gosaltzen, no? Ta horrekin ja pentsatzen hasi nintzen. Baino zientzian guztia kasualidadez hastea. Ta bueno, nere bizitzan bigarren kasualidade bat egon zan, nik bauket anai bat, ba, bueno, 16 urtekoa, eta berai pila bat gustatzen zaio futbolen ibiltzea. Eta bea futbolen, ibili izan egun baten, eta entrenamendutik bueltan bere zapatilak utzi zituen, usai interesante deituko diogu, ze bazpare aitzen digun, baino imaginatzen zue zelako usaia zan. Guk etxen geneukan dispositibo baten ondon. Ta nik ikusi nona zan, ba, usai txarra mikroorganismoekin erlazionatuta dagoela. Ta, jakien iraungitze dauta ere bai. Baina, bueno, horretaz gain, baneuken beste zerbait buruan. Ze izan ere, bueno, produktu kimikoen gehiegizko erabilerak eragin ditzaken osasun arazoak, gero ere bai, ba, produktuen etiketadoa, eta orduan gauza guzti hauekin, buruan ikertzen hasi nintzen. Ta enterau nintzen, ez dakit zuek dakizuen ala ez, baino guk orain 5 arte kontatzen bau, 5, 4, 3, 2, 1, eta munduan pertsona bat hil dago gosez. Eta datu hau beldurgarria eta lotsagarria da. Lotsagarria zergatik? Arazo bat daukagulako, mundu mailako arazo bat. Ez da bakarrik nere aitek barbakoa gehiegi egiten ditugula, baizik eta mundu mailan munduko produkzioaren 30% botatzeuna. Munduko produkzioaren herena. Eta oraindik jendea gosez sufritzen dabil. Orduan, nik hau buruan neukan ta ezin nun burutik kendu. Gainera sarritan hitz egiten dugu nola janaria botatzen dugun, baino ez da bakarrik janaria botatzen duguna. Baizik eta ere beste errekurtso limitatu batzuk, adibidez ura edota, bueno, produkzioa egiteko behar dan lurra. Pasadan abuztuak 22 izan zen eguna non 2020ko geneuzkan rekurtso guztiak amaitu genitun. Ta hortik aurrea lurra esplotatzen jarraitu genuen. Baina eske ez daukegu planeta alternatibo batea bizitzea juteko aukerarik, así que daukegun planeta zaintzen hasteko momentua bada. Eta bueno, nik hitz egin non, nik elikagaiak kontserbatzeko metodo berri bat asmau non, zeinarekin jakien, iraungitze da eta luzatze deun, baina modu sostenibleago baten plastikoaren erabilera murriztuz bai industrian eta bai etxeetan, produktu kimikoen erabilera murriztuz, ze gehiegi erabiliz gero, osasun arazoak izan ditzakegu, eta gero ere bai, modu ekonomikoago, azkarrago, merkeago batean, energia gutxiago kontsumituz. Baina nik benetan kontatu nahi nizuena zera da. Proiektua garatzen hasi nintzenen bai etxeko txokoan 15 urtekin, ez neukan ez baliabiderik, ez babesik, ez ezer ez, eta lehenengo makina ekarri dizuet argazki bat, ze, bueno, leiho apurtu baten zati batekin, plastikozko kutxa pare batekin, eta nire aiteri kendu nion bere ordenagailuko haizegailu batekin eraiki non. Ta gauza da, konektatu egin nonen, ez zon funtzionatzen. Claro, nola funtzionau egin behar zon? Si azken baten nik ez neukan ez horren ez nekien horri buruz ezer ez, ez neukan baliabiderik, baino garrantzitsuena da, ze eske emango diguten lehenengo erantzuna beti izango da ezetz. Ta ezetz esango digute behin ta berriz ta berriz. Baina benetan hori bada guretzako ondo dagoena guk benetan horretan sinesten badegu, gure esku dago aurrera egitea. Ta nik nire familiaren babesaekin ta lagunen babesaekin ere bai, aurrera egitea jarraitu egin non, ta bueno, lehenengo makina garau egin non, hemen ikusi dezakezutena, ta ere bai lehenengo analisiak egin nituen. Claro, lehenengo analisiak oso sinpleak ziren, ze izan ere etxean ez daukat laborategi magikorik. Ni akordatzen naz, nire ama, vamos, sekulako sustoak eramaten zitula hozgailua irekitzean eta hor hanburgesak aurkitzean, ba, bueno, igual ja 5 edo 6 hilabete hor zeramatenak. Eta, ba, bueno, lehenengo frogak egin nituen froga bisualak, ze, claro, ez zaizue zuei ere pasatu, ba, supermerkatu batean juten zeatenen, batzutan gure begiekin erosten dugu, bai? Igual xagarrik borobilena, berdeena, politena, ere bai nituen bai dastamen eta bai usainmen frogak eta pH frogak modu objektibo batean. Ta gero pasau zitzaidan, hasi nintzen, bueno, medikuntza ikasten, eta egun baten, unibertsitatean nijon, eta pasau nintzen supermerkatu baten ondotik. Ta seguro zuei ere pasau zaizuela, ze ikuste diteu kontenedorek eta kontenedorek eta kontenedorek janariz beterik. Ta janaria botatzen ari gara. eta orduan pentsa non industrian ere zerbait egin beharra genuela, eta bueno, lehenengo makina industriala egin non, hemen bi ikusi ditzakezue, eta analisi mikrobiologikoak egiten hasi nintzen, bai, ja, pixkat modu objektiboago batean egiteko. Orduan ikusi dugu lehenengo, ba, makina, partikular bat, nola, gero igual beste bat sektore, industria txiki baterako, eta gero ere industria handietarako garatu egin non. Ta orain pandemia garaian, ba, hainbeste, bueno, hain egoera zail baten, bizitza guztioi bat baten geratu egin zitzaigun. Ta nik erabaki non, ba, bueno, pauso hau erabiltzea, ba, saiatzeko nere granitoaren esan dezakegu ematen, ba, bueno, pixkat etorkizun hobe eta sosteniblego bat garatzeko guztion artean. Ta hasi nintzen garatzen, oraindik ere garatzen ari naiz, ospitaletan erabiltzeko makina bat. Ze izan ere jarri situazioan. Osea, ospitaletan janaria sukaldatzeanetik pazientei heltzen zaien arte, janari hau doa, claro, pasillo askotatik ta, gaur egun are gehiago edozein mikroorganismo, zea gehitu dakioke, ta, bueno, kalteak sartu, ba, pazienteetan, ze, claro, egoera nahiko larrietan daude. Orduan, ba, gaixotasun hauek ekidin ditzakegu ere, ba, metodo horrekin edo horren bila gabiltza gutxienez. Grafiko asko daude emaitzekin, baina bueno, ni egia esateko oso pertsona bisuala naiz. Orduan, ekarri zuet plaken argazki bat eta azalduko dizuet. Hauek die Petri plakak. Zer die Petri plakak? Ba, mikroorganismoak hazteko medioak. Bueno, beste hitz batzuetan esan dezakegu, bueno, mikroorganismoen hazkuntza medioak edota haien janaria bizitzeko tokia, bai? Orduan ikusten zuen puntutxu bakoitza mikroorganismo kolonia bat da. Ta Goian daren bi plaketan ikusi zakezue nola kolonia askoz gehiago daren beko bi plaketan metodoa erabiliz. Eta orduan mikroorganismoen kantitatea murriztuz lortzen dugu, ba, bueno, jakien data, bueno, luzeago izatea. Baino ni bezain bisualagoak zaretenontzako ekarri zuet argazki bat, bi hanburgesa bat metodoa erabili gabe eta beste bat metodoa erabilita, eta bueno, nik ez dakit zein nahiago zuen barbakoetarako, baino nik oso oso argi auket. Eta hola, ba, pixka bat, kontatzeko nola pasau dien urte hauek, nik nere familiak eta lagunek animauta aurkeztu nintzen zientzia azoka baten Bilbon, Elhuyarrek antolauta, eta zeatik, ze, bueno, askotan gertatzea, como zientzia gizartetik oso urruti geratzen zaigula, no? Bakarrik zientzialarientzako dala pentsatzeula edo oso hitz arraro eta potoloak erabiltzen diteula eta ez dau ulertzei. Horregatik oso garrantzitsua iruditzen zait zientzia bai, teknologia, ikerketa hurbiltzea gizarteari, ze benetan deritzozu zientziak, teknologia, ikerketak ez daukate ez adinik, ez generoik, ez arrazaik, ez da limiteik ere. Eta azken baten, zer da ikerketa, ez da, ez bada galderak itea. Eta orduan, bueno, gero proiektuak sorpresa handia izan zan, ze lehenengo saria jaso zon, eta estatuko lehiaketa joan nintzen Bartzelonan Expo Recerca Jove deitzea da, eta han proiektuak ere lehenengo saria eta epaimahaiaren ohorezko mentzioa jaso zon. Eta horrekin Txilera joan nintzen proiektua aurkeztea, non NASAri aurkezteko aukera izan non, baino batez ere han garrantzitsuna izan zan, hoi zan como exposizio bat herrialde bakoitzak bere proiektua bidaltzen zona, ez zan lehiaketa bat. Ta ez dezue imaginatzen, benetan ez dezuela imaginatzen, zenbat gazte zeuden mundua alda dezaketen proiektuekin, bai, inpaktu positibo bat egiten saiatzen gure gizartean. Eta sarritan lehen komentau duguna, esatea, gazteak askotan estereotipatuta gaudela, esate dute batzutan, la generación nini, seguro que guztiok gaituzue, que ni estudia, ni trabaja, ni hace nada, eta hoi ez da egia, eta orduan ez utzi inoiz inork esatea nor izan zaitezketen, zer izan zaitezketen. Limite hauek kendu behar ditegu, ze benetan ez daola gauza politagoik gustatzen zazuna egitea baino, eta gustatzen zazuna egitea ez litzateke zorte bat izan beharko. Orduan, ba, bueno, gure esku dau horretan lan egitea. Ere, ba, aipatu beharra dago, adibidez, gaur ez dut abestu behar, ze, bueno, igual pantaila guztiak esplotatzen jau, baino Txilea joan nintzenen ere garrantzitsua iruditzen zitzaidan, ba, pixka bat gure kulturan zati bat ere bai, eramatea, ze azkenean proiektu baten atzean zer dago? Esfortzua, bai, konstantzia, ilusioa batez ere. Eta azkenean proiektu bat ez da bakarrik proiektua garatzen baizik eta pertsonak garatzen gea. Orduan, ba, bueno, gure zati pixka bat ere, ba, beti eramateu. Gero ja makina industrialarekin proiektua berriz, estatuko azokan aurkeztu non, Expo Recerca Joven, eta proiektuak lehenengo saria eraman zon, eta Intelen sari berezia zeinarekin Estatu Batutako azoka batea joan nintzen, hoi izan munduko zientzia eta teknologiako lehiaketa handinaren finala, eta han proiektuak mundu mailako bigarren saria eraman zon mikrobiologia arloan, eta Arizona State Universityk ere, jasangarritasunaren saria eman zion. Eta mikrobiologiako sariarengatik emaitzik, nere izena jarriko dio asteroide bati. Ta nik, bueno, benetan uste nola broma bat zala hasieran, ze ezin non sinetsi, baino gero pentsatzen jartzen zea eta asteroideak berez ez dauke garrantzirik. Garrantzia daukena ez dala nire izena, da ikerketaren izena. Gaur egun, bueno, zoritxarrez pandemia bat gertatu behar izan da ikusteko ikerketaren garrantzia, bai, eta esperoet inoiz ez ahaztea, ze ikerketa ere aipatu beharra dago ez dala bakarrik laborategitan egiten. Badau ikerketa kiroletan, badau ikerketa arteetan, badau ikerketan, eske ikerketa azken batean bizimodu bat da, bai, altxatzen geanetik, ba, galderak ikia gure egunerokotasunean dauzkegun arazoei irtenbideak bilatzea, hori da ikerketa. Ta bueno, gero ere bai, ikerketan izena, emakumeen izena, ze oraindik gaur ere bai, rebindikatzen jarraitu beharra daukegu, bai, erreferenteek emakumezkoak garrantzitsuak direla, ez bakarrik neskentzako, mutilentzako ere bai, erreferente desberdinak behar ditugu azken baten gu guztiok desberdinak gea eta horixe baita aberatsak egiten gaituena. Ta ere bai gazteon izenak, ze zuek bezalako gazteak dira etorkizuna, eta nik ziur nago bauzkezutela ideia pila bat. Baina ze pasatzea ideia bat daukeunen? Esateula seguro ez dola funtzionauko, ideia txikia izangoa, ai ze lotxa ematen dian, ba, esku altzatzea galdetzeko, edota, ba, bueno, pixkat ideia garatzea, bai, ni akordatzen naiz enpresa irekitzea erabaki nonen mundu guztik esan ziala. Baino agian txarto atatzen da, eta nik galdetzen dizuet, eta ze pasatzea gauzak txarto atatzen badie? Esperientzia, ikasizuna, bizizuna, ezagutuzun jende guztia, horixe da benetan garrantzitsua eta horrek ez dizu inork kenduko. Ni ikertzen hasi nintzenen, zentzu non ez da funtzionauko, lortuko zun bakarra denbora galtzea da. Ta ze, osea, benetan aurkitzezunen zerbait, horixe bada zutzak ondo dagona, ohetik altxatzen zaituna bai, horixe bada, begiek dirdira egiten dizutenagatik, aurrera jarraitu beharra dago. eta bueno, nik aurrera jarraitu non, nere lehenengo enpresa ireki non, Innovating Alimentary Machines deitzeana, eta, bueno, pasan urtean proiektuk bai, lehenengo saria jaso zon ikerketa arloan, zientzia ikerketetan, estatu mailan gero bai Hipatia saria eman ziaten emakume bati, 40 urte baino gutxigokoa, bai ikerketan dabilena, ba, bueno, behin eta berriro errepikatzen, bai, zientziak ez daukaela limiterik, eta espero unen baten ba, limiteak kentzea bai pasioari, eta egunen baten, nik benetan espero dudana da, zure ametsak jarraitzea bai, uztea, motivazio esaldi bat esaten. Hoi ez litzateke motivazio esaldi bat izan beharko. Gure bizimodua baizik, bai, eta guztion esku egon beharko litzateke. Eta orain duela gutxi, 2021ean, bueno, Forbesen zerrenda batean agertu da bai proiektua, eta beste unen Europako Parlamentuan aurkeztu genuen No More Matildas iniziatiba. Zergatik? Ze, bueno, referenten ingurun hitz egin da, netzako referenteik handienak ere badie izenik ez dauketenak. Ze badau hainbeste jende, bueno, borrokatzen bai, etorkizun hobe bat garatzeko, etorkizun hobe eta sostenibleago bat, lortzeko guztiontzako, eta ez ditugu ez da haien izenak ezagutzen. Eta, bueno, ba, gure esku dago bai babes hori lortzea eta hori. Eta gero nik benetan kontatu nahi nizuena da, igual dela ni pixka bat gafea naizela ere bai, bai. Baina bai zientzian, bai bizitzan, ni ziur nago txarto ata daiken guztia, txarto ateako dala. Hoi, seguro. Eta orduan, ba, kontatu nahi dizkizuen pare bat anekdota, zeinetan gauzak oso txarto jun ziren. Orduan, ba, bueno, lehenengoa Estatu Batuetako azokan gertau zan, ni akordatzen naz, ba, makina bidali non, bueno, denbora pila batekin, ze, claro, ba, beldurra neukan ez ailegatzeko, eta, bueno, gauzak ondo egiteko. Ta geratzen ziren aste pare batzuk, eta deitu egin ziaten transporteko, esanez, makina galdu egin zutela eta ez zutela nekin hitz egin behar nere telefonoa ez zalako Estatu Batutakoa. Imaginatu zelako sustoa, 5 urteko lana bat baten galduta, eta bueno, nik proiektuakin hasi nintzenen, ba, nere guraso guztie finantziatu behar ez izateko ere lanen hasi nintzen beste gauza batzun artean, gia turistiko gisa ere lan non, eta Estatu Batuetako turista batzuk ezagutu nituen, eta haiei deitu nien, eta haiek haien jubilatuko lagunekin 10 minuturo batek deitzen zuen. Aurkitu zuen makina? Ez, bilatu. Bueno, makina beste herrialde batea bidalita zeon sekulako kristoa, ja hau nintzen azokara, lortu genuen ailegatzea, eta tanon hasta holako selfieat, bai argazkiat, paketearekin, ba, lagunei bidaltzeko eta paketea ireki non, eta bira zer aurkitu non. Makina guztiz apurtuta zeon, ez zeon zer inorrekin eta claro, azokatik esan zidaten, 48 orduta hau konpontzezu, edo buelta Bilboa. Eta claro, ni, osea, 30 orduko bidaia eta gero, zea, inaugurazioa eta gero lurren botata akordatzen naiz, eman zidaten mailu batekin makinari kolpeka ez zuelako funtzionatzen, han lurrean lo hartu non, eta, bueno, azkenengo pare bat ordutan gelditzen zienen, lortu nun funtzionatzea, hor ikusi zakezue pixkat itxusie, baino funtziona egin zon, eta hoixe da gogoratzezuna, ez da saria, ez da asteroidea, gogoratzezun momentua da martilluakin jotzen zeundenen ezer ez zuelako funtzionatzen, eta nola momentu horietan ere aurrera jarraitzea erabaki zenuen. Eta bueno, gero hola beste anekdota bat, niretzako garrantzitsuana da zuei kontatzea, gauzak, galderakin bar die, galderekin bar die guztiagatik, eta inoiz ez duzu zerbait sinestu behar bakarrik kontatzen dizutelako, osea, gauza konprobatu egin behar die azkenen espiritu kritikoa, bai? Eta nik hoi jarraituz, ba, bueno, beti eramaten ditut nire hanburgesak, ba, bai metodo honekin, eta bai beste metodo batzukin ontzirauta jendeak haien kabuz ikusi ahal izateko, eta ez sinesteko nik kontatzen dudana, ba, bakarrik nik kontatzen dudalako. Orduan, ba, holako baten Bartzelonan neon azokan, eta esan beharra dau, ez zala nire metodoarekin honeki hau gertau zana. Baina, claro, beste metodo batekin, mikroorganismoek ere arnasi jeute, no? Orduan oxigenoa hartu, CO2 atea eta hanburgesa puzten, puzten, puzten hasi zan. Baina futboleko baloi bat izango balitz bezala. Ta bat baten ja epaimahaiarekin egon da gero pixka bat brometan esan zidaten. Ta honek ez du explotatuko, ezta? Ta nik, bai zea. Ta bueno, bat baten sudurra hurbildu zon, ta pum! 6 hilabete baino gehiago zeraman hanburgesak aurpegian explotau egin zion epaimahaiari. Bueno, nik uste dut lehiaketatik, Bartzelonatik, eta kasi planetatik ere bota egin behar zidatela. Ta, baina horiek dia gogoratzen zuten momentuan. Orduan, ba, bueno, nik esango nizueke ez utzi inoiz zuen ametsa jarraitzeari. Eta benetan ez daukelako prezioik gustatzen zazuna eitea. Ta benetan zerbaitetan sinesten bazue aurre egin beharra daukezutela eta ba, bueno, galderak beti, ta ez naiz inoiz aspertuko hoi errepikatzei, galderakin beti nei bai, oain justo amaitzen deunen, ba, nahi itezuen galdera guztiek egin, mila esker bihotz bihotzez entzuteagatik, eta espero ba, entzun digun pertsona batek, edo eta bai Izarok eta Mariak ere bai, ba, bihar zeo zer egiteko haien ametsen alde. Así que mila esker bihotz bihotzez. Zuri, Maitane, zuri eskerrik asko, egia esan erabat inspiragarria izan da esan diguzun guzti guztia eta nik uste dut, bueno, asko ikasteko dugula, ez, zu bezalako pertsonengatik. Lehenengo eta behin esan duzun gauza bat, ez, galderak egitea etengabe, ez, kuriositatea eukitzea eta ausardia galderak egiteko, ze galderak egitea libre da eta egin egin behar dira galderak, ez? Zergatik funtzionatzen dute gauzak modu batea eta ez bestea? Ba, agian ohituta gaudelako modu batea ikusten, baino agian posible da beste modu bat sortzea, ez? Nik uste dut hori oso Hola galdera txarrik, bai, hoi garrantzitsua dala, osea, galderak itean ez geala inoiz txarto egongo edo ekibokatuko horixe baita, ba, bueno, daukegun beldurretako bat, baino benetan nola nahi deu mundu hobe bat eraiki, ez badeu gure gauzak egiteko modua aldatzen, ezta? Hori da, bai, ba, ez dakit, galderari badago, nahi naiz begiratzen txatean, eta bai, agur asko hor adibidez, Ana, Mara eta Enetzi kaixo bat luzatu nahi diet, eta Enetzek esan digu zuk taekwondo egiten duzula, berak judo ere egiten duela, beraz, kirol antzeko bat baduzue gustuko, hortxe dugu Ali Jasan ere, Oihan Pagola, goizeko izarrako lagunak ere hortxe ditugu denak begira, baina galderarik, bueno, bai, bida, galdetzen Marak galdetzen digu zenbat sari irabazi dituzun, ze noski sari askori buruz hitz egin diguzu, kontatu al dituzu inoiz? Marak hori galdetzen digu. Jo, ba, egia esateko nik ez ditut inoiz kontatu ze netzako saririk handiena izan da esperientzia, ze izan ere nei proiektuak bizitza aldau egin zidan. Azken baten inoiz ez non pentsau, bai hainbeste gustauko zitzaidanik bai nere lana, ez hainbeste jende zirraragarri ezagutuko nuenik. Ta nik horregatik esate dizuet, ba, benetan garrantzitsua da aurkitea zer gustatzen zaizuen zuei, ta horren atzen jutea, ba, bueno, jendeak esango dizu, ba, agian ez duela funtzionatzeko zaila dala, baino esan dezatela nahi dutena ta txarto atatzen ba, ze pasatzea? Ba, bueno, ikasi dugu nondik ez dan bidea, ba, pixkat hurbilago gare hoi, zea, bide, gure bidea aurkitzeko, bai? Hori da, ez, ekinaren ekinez egiten da bidea eta ezezkoak gainditu egin behar dira, ez? Eta erortzen zarenean, ba, berriro altxatzen ikasi, ez? Horrela ikasi dugu eta denak, oinez. Ba, Maitane, esker mila, mila, bueno, galdera batzuk ari dira etortzen, nolakoa izan dira zure esperientziak mundu honetan, baina bueno, oso galdera orokorra, iruditzen zait, ez? Endoiak galdetzen digu, nola jakin zenuen zientzia zure gustukoa zela? Ah, galdera interesgarria. Ba, oso galdera interesgarria zen. Nik berez hasieran ez nekin, eta nik proiektuari esker jakin non, ba, bueno, nere bizitza, zientzian egin nahi nola, eta azkenen ez dago zer politagoik, ze, claro, hain jakitea baukezula bizitza osoa, bai, gustatzen zazuna egiteko, hoi benetan paregabea da. Baina nei pertsonalki, bai, bai dala erabaki pertsonala, eta nik uste oso garrantzitsua dana, ez mundu guztia zientzian aritzea, baizik eta mundu guztik aurkitzea aukera jakiteko ze gustatzen zaion eta zer ez, eta egiteko, ba, bueno, bakoitzai gustatzen zaiona. Baina nei pertsonalki zientzia gustatu zitzaidan, ze beti neon gauzen zergatia galdetzen, eta batez ere gure egunerokotasunean dauzkegun arazoei aurre egiten. Netzako zientzia, netzako ikerketa ez da, ez, osea, bai, lan bat da, baina netzako are gehiago da. Esan dezakegu bizimodu bat. Adibidez, guztiaz izanen nere aiten barbakoekin, guk hiru txakur dauzkagun etxen, pila bat gustatzen zaizkit animalik, eta, bueno, esan genezakeen, ba, hanburgesen sobrak txakurrei emango dizkiegu, edo hanburgesen sobrekin, ba, bueno, bota ez, ze azkenen ba jakinda daun egoera, baino beste zerbait ingo dugu. Baino arazo baten aurren, nik uste dut beti pentsatzea zein dezakegun guk, pixkat, ba, gure pixkatxoa emateko mundu hobe bat eraikitzeko guztion artean, horixe zan nere bidea eta horregatik hasi nintzen zientzian. Gero ere bai pertsonalki, bueno, nik medikuntza ikaste eta asko gustatuko litzaidake onkologia ikastea. Eta zeatik, ba, bueno, beti garako hizketan, ba, minbizien senagaien buruz, ezta? Eta nik benetan esperoetana da, bueno, nik espezialitatea amaitu, baino askoz lehenago norbaitek zerbait aurkitzea. Baina gero proiektuarekin ere bai, ba, pentsatzen hasi nintzen, ba, prebentzioaren aldetik lan eginez ze, claro, gaixotasun asko gure elikadurekin erlazionatuta daude. Ze jaten deuna gea, baino sarritan ez dakigu ez da zer jaten ari gean. Ta imaginatu prebentzioaren arloan lan eginez, ba, portzentaia txiki, txiki, txiki bat, 0,0001, ba, ekidin genezakela. Eske, milaka pertsonei bizitza aldatuko genioke eta nere iritziz, ba, bueno, pertsona bati aldauta, eske nila zoriontsu izango nintzateke. Ta justo lehen egon naiz eskola baten ere eta hitz egiten ari ginen, ba, zer ikasi, zer ez ikasi, eta nola, ba, badau jendea esate ona, ba, agian ikastea, ba, ez zitzaiela gustatzen. Nik uste ikastea eta ikastea desberdindu beharko genuela, bai ikastea, ez bakarrik liburutik ikastea soilik, eta gauza berriak ikastea, aprender zertzuotan, bai, eta horixe da benetan garrantzitsua dana, egunero zer berria ikastea zentzu hortan, eta nik ez dut azterketako ikasten, nik ikaste dut egun baten, ba, medikuntza ikasiz, ba, medikua izango naizelako, eta ikasi duzuna ez da azterketako nota, ikasi duzuna izango da, ba, paziente baten bizitza eta heriotzan artean egongo dan barrera bakarra. Eta horregatik ikasi behar da, pasioagatik. Así que benetan espero ez zuetako bat, bihar edota gaur, ez da? Animatzea benetan apasionatzen zaienan atzean hastea eta gogoratu bai, ez zaudetela bakarrik eta badarela milaka eta milaka irakasle, ikertzaile gazte, beti prest ni neu bai, ba, zuen galdera guzti erantzuteko, gaur ez badeu baten bat erantzuten, beti idatzi izakezue eta ez utzi inoiz zuen ametsen, atzetik juten. Ba, eskerrik asko, Maitane. Egia esan, oraintxe ari dira galderak egiten, hortxe izango ditugu, galderak eta Maitanek ahal dituen guztiak erantzungo ditu, ez? Bueno, hor, adibidez, Iturburuko galtzagorriak, ez, hor galdetzen zuten, eta nik uste dut erantzun, dala, ez? Zerk inspiratu zaituen gauzak egitera, ez? Nik uste dut argi utzi duzula. Bueno, galdera batzuk gehiago badaude hemen, txatean, Maitaneri pasatuko dizkiogu berak ere erantzun ahal izateko, baina beste gonbidatu batzuk ere hor baditugu zai, eta dagoeneko hortxe daude esperoan, txintxo, eta beraiei ere pasatu nahi diegu hitza ze badakigu zuei asko gustatuko zaizkizuela. Beraz, Maitane, mila, mila esker, gaur gurekin, izateagatik, esan da hemen dauden, galderak era erantzun ahal dituzun. Mila esker eta gauza bat esango dizuet, zuei hor zaudetenoi. Maitanek sari asko jaso ditu, esan digu, eta sari hauetako bat, 2019garren urtean, oker ez banago, Inspiring Girls saria izan zan, hau da, inspiratzen duen, neskari ematen zaion, saria, oso sari garrantzitsua, bera, Maitane ikusi duzuen bezala oso inspiratzailea delako. Jarraitu horretan, Maitane, eta sari hori bera jaso duen beste pertsona bat ere aurkeztuko dizuet, orain. Muxu bat, Maitane, nahi duzun, arte. Eta, bueno, edozein galdera eukiz gero, idatzi lasai, eta, ba, laster arte, espero. Eskerrik asko, Maitane, segi horrelaxe. Ba, esandakoa, Inspiring Girls saria jaso zuen Maitanek eta orain aurkeztuko dizuedanak ere bai. Balpat YouTubeko kanaleko lagunak bai ditugu hementxe zai. Ez dakit zuetako batzuk ezagutuko duzuen, Balpat STEAM kanala, oso kanal, famatua da, azken boladan sona handia izan du eta Balpat kanaleko kideak dira hortxe ikusten ditugun Patricia eta Valeria. Patricia bera telekomunikazio ingenieria da eta Valeria zuetako askok bezala 12 urte ditu. Eta berak komentatu digunez, zer gustatzen zaion Valeriari, TikTokak egitea, lagunekin jolastea, bere anaiarekin Fortniten ibiltzea, ziur zuetako askori bezala. Eta hortxe dugu beak kontatzeko hau guztia. Buenos días, Valeria y Patricia, ¿qué tal estáis? Hola, muy bien. Hola, buenos días. Bueno, hemos tenido la ocasión de escuchar hasta ahora a Maitane Alonso, sé que la conocéis, vosotras también, y ahora queremos empezar a conoceros un poco más a vosotras, porque yo lo he dicho en la introducción en euskera, sois una pareja, yo diría, de profesora, amigas, ¿no? O de compañeras casi que, bueno, estáis triunfando en vuestro canal de YouTube. Patricia, tú eres ingeniera en telecomunicación y Valeria, tú eres una niña de 12 años normal y corriente, diría yo, ¿no? Solo que haces unas cosas que te divierten muchísimo, ¿no? Sí, me divierten mucho, me lo paso muy bien. Cuéntanos un poco cómo te metiste en este canal de YouTube junto a Patricia. Cuéntanoslo tú. Muchas gracias por invitarnos, estamos muy contentas de estar aquí. Me llamo Valeria, tengo 12 años y empecé en el mundo de la tecnología cuando tenía 7 años, cuando mi padre me trajo una muñeca de Estados Unidos que se llama GoldieBlox y con ella venían un montón de piezas diferentes y podía montar lo que yo quisiera. Gracias a esta muñeca empecé a probar otras cosas diferentes desde casa. En internet o en YouTube veía vídeos para aprender a programar con páginas como code.org, Tynker o Scratch. Mi padre también me compró algunos kits de robótica, de Lego, y así aprendía también otras cosas desde casa. Y después conocí a Patricia en un taller que hizo de robótica en Huesca. Patricia, después de unos meses, abrió la primera academia de robótica en Huesca y llevo yendo desde el primer día. Y ahora no es solo mi profesora, también es mi compañera en nuestro canal de YouTube, Valpat. Gracias, Valeria. Bueno, gracias, Izaro, por la presentación y a todos los que nos estáis viendo y por invitarnos a este evento. Esperamos poneros un poco el gusanillo del STEM a todos, porque no importa ni la edad ni el género para hacer un poco de cosas sobre tecnología. Bueno, como ha dicho Izaro, yo soy ingeniera de telecomunicaciones y trabajé en la empresa privada durante bastantes años, pero un buen día decidí emprender y crear una academia de robótica aquí en Huesca. Huesca es una ciudad pequeña, entonces esto era una idea un poco loca al inicio porque dices, pero bueno, ¿cómo vas a dejar tu trabajo de ingeniera para hacer esta locura? ¿No? Es lo que te decían un poco, sobre todo los familiares. Y empecé haciendo algún taller porque yo me di cuenta que había muchos kits dedicados a niños, que había muchas plataformas y que realmente no se estaban explotando, sobre todo en la educación. Entonces los niños eran consumidores de tecnología, pero no usuarios, ¿no? Entonces, realmente está muy chulo jugar a Fortnite o a Roblox, pero es mucho más chulo, ¿verdad?, cuando a lo mejor juegas a Roblox, a un juego que has hecho tú misma. Sí, eso mola. O hacemos algún juego de Minecraft y te das cuenta que tú, en principio, alumna y después ya compañera, pues te da mil vueltas jugando ese juego, pero juntas vemos que cada una puede aportar algo y aprender. Entonces, bueno, es cuando creé la academia. Y empezamos a trabajar un poco juntas a través de que nos conocimos, como ha dicho Valeria, en un taller. Pero nos dimos cuenta que explicar un poco lo que es la tecnología es complicado, porque si tú dices, le preguntaban a Valeria, ¿qué haces robótica? Y dicen, bueno, ¿y qué es eso? ¿Qué robots haces? ¿El robot de cocina? ¿El robot que el Roomba, este que tenemos en casa que limpia? ¿O haces un robot, yo qué sé, que camina al lado tuyo? Entonces, lo que empezamos a hacer es grabarnos algunos vídeos, así de forma un poco amateur, grabábamos nosotras con el móvil. Sí, y después los editaba yo. Eso es. Y entonces, bueno, nos dimos cuenta que a la gente le interesaban estas cosas que hacíamos porque empezamos a dar alguna charla y se interesaban, decían, oye, y esas cosas tan chulas, y oye, y esta plataforma, y esto cómo se hace. Entonces lanzamos una campaña de Kickstarter y conseguimos dinero para poder profesionalizar un poco el canal. Entonces, a raíz de allí empezaron a sucedernos pues, cosas muy, muy chulas. Lo que pasa es que sí que os queríamos contar una de las últimas que hemos hecho, que como todos sabéis, pues estamos en una situación sanitaria por culpa del coronavirus. Y entonces, bueno, cuando esto ocurrió, ¿qué día era más o menos, Valeria? 12... El 14 de marzo empezamos con los directos. Con el primer directo. Nosotros el 12 de marzo estábamos trabajando en la academia, entonces nos levantamos con la noticia de que iban a cerrar los coles en Madrid y nosotras al principio pensamos que esto aquí no nos iba a pasar porque Huesca es una ciudad pequeña, como os hemos dicho, decimos, aquí no, pues sí, somos muy poquitos. Y bueno, entonces queríamos ayudar a todos esos niños y niñas que estaban en sus casas para que pasaran un rato divertido y además aprendieran. Entonces empezamos a hacer directos, hicimos 100 directos seguidos. 100 directos seguidos, sin parar ni en una fiesta, ni en fin de semana, nada. Sí, y además estábamos cada una en nuestra casa, porque después sí que hubo confinamiento también aquí en Huesca, entonces aprovechamos... Lo hacíamos online por Skype. Nos llamábamos por Skype, lo emitíamos en YouTube y bueno, fue muy divertido, ¿no? Todos esos directos. Porque además podíamos interactuar con los niños ya que eran directo, entonces si tenían alguna duda la podíamos responder al instante y jugar con ellos a los proyectos que hacíamos. Hacíamos mini proyectos, sobre todo de software, para que se pudieran conectar y hacerlo a la vez que nosotras y luego, bueno, podían seguir implementando otras herramientas. Y eso es lo que os queremos enseñar ahora, pero en vez de que sea un proyecto de software que haremos después, os vamos a enseñar algunos de los proyectos de hardware, de robótica electrónica que tenemos por aquí, porque realmente es lo que hacemos en el canal. ¿Tenemos proyectos de qué tipo? Tenemos proyectos de tecnología, de impresión 3D, de matemáticas y bueno, también hacemos de Lego, los de Lego molan mucho. Los podéis ir a ver si queréis. Y ahora os vamos a enseñar un robot que monta el cubo de Rubik. Entonces, vale. A ver, espera. Allí, que lo tenemos aquí. Vale, entonces hicimos este robot es como yo no sé hacer el cubo de Rubik, solo me sé hacer una cara, pues hicimos este robot para que nos montara el cubo. Entonces, vale. El cubo está aquí deshecho, te lo voy a dar, Valeria. Vale, lo desmonto. Para que lo vean. Desmontar sí que sé. Bueno, y alguna cara haces, ¿no? Sí, hago una cara solo, o dos, no, dos. Pero sola o con una aplicación. Sí, descubrí una aplicación y me hice el cubo entero con la aplicación. Vale, entonces está aquí el cubo desmontado. Yo lo voy a poner y para que lo oigáis bien, Valeria os va a ir explicando las partes y lo que va haciendo. Vale, lo que tiene este robot es un sensor de color, tiene dos motores y ahora mismo lo que está haciendo es el sensor de color está escaneando todas las caras para ver dónde están los colores y a la vez los motores mueven el cubo para que no esté escaneando siempre la misma cara. Entonces, cuando termine de escanear, la CPU, que es ese ordenador pequeño que veis, ahora está mandando toda la información y así el robot puede montar el cubo. Te digo, si quieres, para que les digas los movimientos, aquí pone que lo va a hacer en 6 movimientos. Pone que lo va a hacer en 6 movimientos. Lo guay es que puedes saber, y también pone el tiempo, y ya está, ya lo ha hecho. Ahora se ha chuleado un poco, ¿no? A ver, te digo, lo ha hecho en 41 segundos. Porque también cuenta el tiempo que ha escaneado y como veis ya lo ha hecho. Muy bien, cubo. Enhorabuena. Entonces, bueno, a veces que a Valeria le suelen preguntar, ¿sabes hacer el cubo de Rubik? Dice, no, pero sé hacer un robot que lo puede resolver. Entonces, estos son proyectos que se encuentran en internet, que este concretamente no es un proyecto nuestro, el algoritmo de resolver las caras está en internet y sí que lo hemos montado con el kit de Lego y entonces, bueno, si hay alguno por aquí de vosotros que resolvéis el cubo, probablemente lo hagáis más rápido, sí, porque él lo hace por patrones, entonces siempre hace el mismo algoritmo. Entonces, depende de los movimientos que le hagamos, pues hay veces que tarda casi siempre entre los 20 y los 25. Bueno, también depende de cuánto muevas el sí, cubo. Ahora has movido poco. Ahora lo he movido poco, claro, para que no esté mucho rato montándolo. Pero si lo mueves un montón, pues Tardará más movimientos. Vale, os vamos a enseñar ahora otro proyecto de levitación acústica. Este es muy chulo, voy a girarlo y así. A ver si Vale. lo tenemos aquí. A ver si se ve. Espera, Vale, a me ver. muevo, es que tenemos aquí muchas... Lo voy a subir. Vale, esto es lo que hace, se va a levitar, va a Sí, volar, no, a no va a ver. volar, pero bueno, ya lo vais a ver ahora. Sí. A ver, esto es, bueno, esto es una pieza impresa en 3D, ¿vale? Para sujetar los dos transductores, que estos transductores vienen de un sensor de ultrasonidos. Un sensor de ultrasonidos, ¿para qué lo podemos utilizar? Que sería este de aquí, para detectar objetos, ¿no? Sí. Es un poco parecido al que tiene el cubo de Rubik. Sí, eso Que es. también detecta si está el cubo en el robot. Entonces lo que hicimos fue desoldar estos dos transductores de aquí, que serían, como veis, estas dos piecitas, ¿vale? Y entonces lo que hace es emitir una onda de sonido ultrasónica, realmente lo mide, la emite a una frecuencia de 40 kilohercios. Este emite una hacia arriba y entonces lo que está pasando es un fenómeno de una onda estacionaria. Las ondas hacen así, os tendríamos que poner un dibujito, pero bueno, hacen así. Entonces tienen unos máximos, unos mínimos y una parte central. Si conseguimos dejar una bolita de poco peso, en este caso vamos a poner una bolita de porexpan, en el centro, ¿vale? Se quedaría allí levitando. Y entonces, bueno, podemos conseguir más distancia. Aquí veis que hay como, me parece que había como 3 centímetros cuando lo medimos con el calibre. Y podríamos conseguir, si hay varios nodos, podríamos conseguir dejar varias bolitas. Y lo que os decía, si queremos conseguir más distancia, necesitaríamos más transductores aquí abajo y aquí arriba. Hay algunos proyectos muy chulos por internet que los hacen en semiesfera y veréis que ponen varias cosas. ¿Lo intento yo poner? Vale, sí. Vale, luego si no lo intentas tú. Vale, entonces esto es una placa de Arduino que no lo hemos dicho, lleva la programación para que aquí se emita esa onda ultra Vamos de los a poner 40 una kilómetros. bolita como esta. Vale, voy a poner una más chiquitina al inicio, me voy a acercar, a ver si consigo. Hay veces que se va, pero hay veces que Ay, ¿ves? Ahora se ha quedado, bravo. No sé si, a ver. Bájalo sin un poco. Bájalo, a ver, espera, que lo acerco para ver si lo veis mejor. O lo muevo ahora el... Pongo la mano detrás y así se ve. Mira, lo levanto. Incluso lo puedo mover un poco. ¿Veis que está allí? Sí, sí, aunque lo gires, vuela. Bueno, se levita. Es un experimento así como muy, muy chulo y luego pues la podéis quitar otra vez. A ver, ¿puedo probar a ponerla Sí, yo? toma, prueba A ver, tú para a que lo mí vean. Hay muchas veces que no me Y sale. así voy a preparar el otro. Ay, que se me ha salido, ¿ves? Ya. Vale, ya tú puedes. ¿Veis? ¡Uy! Si no lo conseguimos poner en el nodo, lo dejamos en un... ¡Toma, me ha salido! ¡Bravo! ¿Veis? Está ahí. Este no es muy estable, ¿eh? Mira cómo se mueve. Ya, la verdad no lo he puesto muy bien, pero bueno. Al menos vuela, se levita. Sí. Vale, pues ahora os vamos a enseñar otro proyecto que hay veces que los proyectos, pues bueno, en este caso se nos ocurrió el de la levitación, no es un proyecto que se nos ocurriera a nosotras, realmente hay proyectos de la comunidad maker, que es una comunidad de creadores, que la gente, pues bueno, va compartiendo sus proyectos, igual que también queremos hacer nosotras con el canal, para que más gente pueda realizarlos. Entonces vimos el grande, el que os decíamos con varias esferas, y dijimos, vamos a intentar hacer uno más en pequeño. Y ahora os vamos a enseñar otro que a ver, ¿este por qué surgió? Cuéntales mientras yo lo preparo. Este es un sirve agua, ¿vale? Entonces, esto lo que hace es echar el agua de la botella al vaso. Entonces, esto era un problema que teníamos, que era que mi hermano cada vez que se quería echar agua, bueno, o sea, tenía que echar yo, entonces tenía que parar de trabajar para echarle agua. Entonces hicimos este proyecto para que se pudiera echar agua él solo dándole a un botón. Vale, entonces... Vamos a explicar primero cómo funciona. Sí, tiene un sensor de toque, que es este botón. Después tiene dos motores, aquí uno y aquí está el otro. Este motor es para que se mueva la botella y eche el agua en el vaso. Y este otro motor es para que se mueva... no sé cómo se llama. Plataforma que sujeta el vaso. Entonces se mueve y así lo cogemos, lo volvemos a poner y se vuelve a mover. Entonces solo tenemos que dar a este botón y tirar al agua. Vale, ¿lo quieres probar ahora? Sí. Vale, es que tenemos hay agua en la botella, lo vamos a hacer la demostración para que veáis que aquí pasan cosas también divertidas. Voy a alejar el ordenador porque no sé. Sí, no queremos que se rompa. ¿Hasta qué punto? No, a ver, creo que va a salir bien. Sí, ¿no? Me fío de ti. Claro. Vale. Venga, pues a ver, lo alejo un poco y lo pongo así para que Patricia lo vean. tiene miedo. Venga, le doy, 1, 2 y 3. Toma, fue agua. Y ahora beberíamos y lo volvemos a dejar y vuelve. Vale, te se ha caído un poco de agua. Venga, te dejo hacer otra demo. Madre mía. A ver qué ha pasado. Vale, ahora he hecho agua. ¡Uy, va! Se me olvidaba que volvía. Se bebe y se vuelve a dejar. Vale, y este sería el sirve agua, que la verdad se ha caído agua, pero no pasa No pasa nada. Bueno, ya veis también que los proyectos, pues, aparte de que aprendes robótica, en este caso está hecho con un kit de Lego, y eso, con los motores, lleva una programación en la CPU. Y aparte de que aprendes robótica, un poco de mecánica para aprender cómo ponemos los elementos para que se produzcan esos movimientos, pues también es muy divertido. Claro. Si queréis ir a ver este vídeo, la parte divertida que nos pasó es que tu hermano Gonzalo... Mi hermano puso lentejas en la botella, le dio el botón y se cayeron todas las lentejas por ahí. Entonces, bueno, ahí hay una científica, bueno, una ingeniera que nos gusta mucho, que además es en la que está basada la muñeca GoldieBlox que ha dicho Valeria al inicio, que es Simone Giertz. Sí. Que hace unos robots así como un poco locos, entonces... Siempre le pasan cosas malas, siempre se rompen o, por ejemplo, se le cae la leche por ahí, pues es un poco también lo que queríamos hacer este guiño que hemos hecho nosotras. Bueno, vamos a enseñar otro más. Es el juego de reflejos. Vale, para eso voy a moverlo aquí. Espera. Y así, echo este para aquí, así nos ven por este lado. Eso, y lo voy a enseñar ahí. Vale, a ver. Este juego está hecho con la placa microbit, que es esta placa que veis aquí. Entonces, primero se programa y después se sube la placa y tiene estas pilas, ¿vale? Entonces, este juego es para ver quién tiene más reflejos. Lo que hace es, aquí se va a enseñar un dibujo. Bueno, primero le damos a este botón, hace 3, 2, 1, una cuenta atrás, y espera un tiempo aleatorio para que no sepamos cuándo va a salir el dibujo. Entonces, cuando salga el dibujo, tenemos que ver quién coge antes estos palos. Bueno, yo cogería este y Patricia ese, por ejemplo. Vale, lo que lleva la placa microbit se está utilizando ahora bastante en educación, es una placa que es muy asequible económicamente y tiene un microcontrolador. Entonces, este microcontrolador se programa a través de varios lenguajes. Nosotros lo hemos programado por bloques, pero se puede programar en JavaScript y en Python. Y lleva dos botones y unos LEDs aquí donde dibujamos lo que queramos. Entonces hemos utilizado papel de aluminio para hacer que sea la conductor. Eso es, para que sea un material conductor. Entonces apretaremos este botón, ¿no? Sí. Saldrá un dibujo. Y también aquí tenemos para apuntar los puntos. Si gano yo, por ejemplo, muevo un punto, si gano otra vez dos puntos. Entonces luego podemos hacer tres rondas y a ver quién gana. Vale, y esto está impreso en una impresora 3D, ¿vale? También podéis diseñar cosas pintado. Y luego pintado. Vale, entonces eso sí, tenemos que estar tocando esto porque si no, no conduce. Eso es. Y lo que va a hacer es salir allí un dibujo. Cuando veamos el dibujo tenemos que ir rápidamente a coger el manguito este, ¿vale? Y lo que pasa es que el dibujo, ¿cada cuántos segundos lo has puesto? Porque aleatorio. ¿Cómo que aleatorio? O sea, hemos puesto que el dibujo salga en un número aleatorio, si no contamos 1, 2, 3. Y vale, o sea que me vas a ganar, ¿no? No hacer trampas. Yo creo que Valeria suele hacer, pero bueno, venga, dale. Venga, si os parece hacemos una prueba, hacemos una vez la prueba y sé que también habéis preparado un proyecto muy bonito para que lo podáis enseñar en directo con Arcade y pasamos a enseñar el proyecto con Arcade porque vamos un poquito mal de tiempo porque nos hemos alargado un poquito, Maitane se ha alargado un poquito en su exposición y como no sé si tienen clase luego los que nos están viendo o cómo están organizados para no perderles a ellos, ¿os parece? Hacemos esta demo y pasamos al proyecto. Vale, gracias, chicas. No. ¡Hala! Has hecho trampas. Vale, venga, pues vamos a pasar al proyecto. Este ya lo Quitamos. Vale. Vale, lo que os queríamos enseñar es una plataforma de software para que programéis algún videojuego. Entonces vamos a hacer uno muy sencillito para que nos dé tiempo, nada, en cuestión de 10 minutos, ¿vale? Y después podáis vosotros, si queréis, utilizar esta plataforma para hacer otros videojuegos. Os vamos a compartir la pantalla. Compartir. Vale. Y entonces aquí estamos, vale, ya todo tuyo. Esta es la plataforma, es Arcade MakeCode y vamos a crear un nuevo proyecto. Le damos al nuevo proyecto y aquí le ponemos el nombre que queramos, no sé, lo voy a llamar. Vamos a hacer un proyecto de un personaje que tenga que atrapar algo. Pues lo voy a llamar Atrapacosas, Atrapamoscas, aunque no va a atrapar Vale, pues intenta dibujar una mosca. Voy a poner una mano que atrape a una mosca. A una persona. Vale. Entonces, cuando abrís la plataforma tenéis esto así, ahí en la parte central, los bloques de programación, en la parte de la izquierda es donde probaremos nuestro juego y en la parte de la derecha es donde vamos a programar, ¿vale? Lo primero que vamos a hacer es poner un color del fondo. Vale, que eso está en Game o en Sprites. No, en Scene, claro, en escena. Vale, entonces, set background color. Vamos a poner solo un color, ¿vale? Ponemos el color que queramos. Podríais elegir un fondo de dibujo, pero lo vamos a hacer sencillo para que podáis después replicarlo. Vale. Ahora vamos a poner un personaje. Ahora tenemos azul como un cielo, pero podréis poner el color que queráis. Vale, entonces vamos a sprites y el primero. Uy, esto es elegir un personaje. Sí. Vamos a elegir uno que esté hecho y le vamos a poner un nombre. Vale, vamos a galería y aquí tenemos un montón de personajes que ya están hechos. Voy a elegir una persona. Este fantasma raro. Vale, vamos a ver, lo has cogido de 2424. Vale. Y le damos a hecho. Y le ponemos un nombre a nuestro personaje. Vamos a llamarle... No, bueno, vale. Te iba a decir, lo podías renombrar, pero da igual. Persona. Uy, no tiene mucha pinta de persona. Pero... Persona que da miedo. Vale. Vale. Y ahora... Este personaje se va a mover con los botones, con las flechas, arriba, abajo, izquierda y derecha. Vamos a controlar y cogemos el primero. Y en vez de poner my sprite, ponemos persona. Vale, y ya ahí tendréis que poner el nombre que le hayáis puesto a este. Vale, y ahora lo probamos. Voy a... Puedes usar los controles, eso es. Ahora estoy con WASD, pero lo podéis hacer con esto o con las flechas de arriba, abajo, izquierda, derecha. Vale, pues de momento ya se mueve. Vale, vamos a colocar el objeto que queramos comer. La mosca. Vale, pues esta la dibujas. Uy, no, sprites. Y lo mismo, creamos otra cosa. Y le... Bueno, primero lo voy a dibujar. Voy a dibujar una mosca muy simple. 24 por 24 era, sí, ¿no? aquí tenéis que poner lo mismo que tenía. Bueno, si quisierais que vuestro personaje fuera más pequeño, lo podríais poner más pequeño, pero vamos a hacerlo igual para que se vea. 24. Vale, pues vamos a dibujar una mosca súper currada, vais a flipar. Sí, yo dibujo genial, sin ironía no dibujo bien. No sé cómo son. Venga, otro ala. Eso es la cabeza. Vaya, yo pensaba que eran las alas. No. Una ala. Bueno, bueno. Vale, bien. Y el otro ala. Y un ojo. Vale. Bueno, ya tenéis ahí... Mi pedazo mosca. La mosca. Vale, pues le damos a hecho y le ponemos un nombre. Vamos a ponerle mosca. Mosca. Uy, va, mosca. Vale. Ok. Y ahora ya. Vale, y aquí en vez de poner player tenemos que poner food. Sí. Bueno, a mí se me ha traducido comida. Ay, pues quita allí si quieres el... Bueno, da igual. Esto es porque la comida es a la que pillan, o sea, tenemos que poner que nuestra calavera persona rara pilla nuestra mosca. Esto, MakeCode Arcade es un motor ya de videojuegos, entonces simplemente con decirle que es de tipo comida ya se nos activarán la parte del motor de que se sepa que esas propiedades de ese objeto van a ser de tipo comida, o sea que puede ser capturado por otro. Vale, y entonces ahora ya lo que tenemos que hacer, porque el objetivo es mover tu calavera e ir a atrapar la mosca, claro. ¿no? Entonces cuando cojamos, cuando nuestra calavera coja la mosca... Aquí estaba, me he ido, aquí está. Eso es, aquí lo que queremos es buscar uno de los bloques que diga Que cuando la persona coja la mosca y ya vamos a programar. Eso es, que como que hay un choque entre ellos, ¿vale? Entonces decimos aquí que cuando tenemos un jugador que poner comida. Choque con otro personaje de tipo comida, ¿qué va a pasar? Vale, pues ¿qué va a pasar? Lo primero, que nos dé un punto. Entonces vamos a info y change score by one. Y después lo que podemos hacer es que la mosca vaya a otro lugar de la pantalla, así ¿no? No sabemos, como en el de reflejos, no sabemos dónde va a estar. Vale, entonces pues es set my sprite, el de X e Y. Vale. Les vamos a decir que vayan a números aleatorios, ¿vale? Nosotras ya tenemos medidos el tamaño de la pantalla, entonces ya sabemos qué dos números vamos a poner. Aquí tenemos que poner mosca, ¿vale? Eso es, porque queremos que nuestro personaje mosca se mueva a una posición aleatoria. Eso estaría en matemáticas. Sí, en matemáticas, aquí, maths. Vale, y pick random, ¿dónde está? Aquí, vale. Vale, entonces y lo ponemos en X. Las X van de, podemos poner, por ejemplo, de 10 a 150, para que se nos muevan en esta posición, no llegue a los límites. A 150. Y lo podemos duplicar, clic derecho y duplicar. Y en Y. Pues como es más estrecho, vamos a poner de 10 a 110. Vale, de 10 a 110. Vale, entonces tendríamos que cuando la calavera pille a la mosca, nos sume un punto y la mosca se vaya a un lugar. A otro lugar aleatorio. Y lo que vamos a hacer ahora es que nos resetee el contador para poder seguir jugando, porque si no, cuando se acabe el contador... Está en game, creo. No, el contador está en info. Ah, pues donde estaba, casi. Aquí. Start countdown. ¿Cuántos segundos quieres para coger la mosca? 10. Vale, venga. Vale, entonces vamos a probarlo. Ya tendríamos hecho nuestro juego, habéis visto qué sencillo, vamos a probar. Sí, es muy fácil. Entonces le damos aquí y... ¡Ay, que me muero! Vale. Entonces tenemos que ir a por la mosca. 4 puntos. Y arriba a la derecha se ven los puntos. Es muy fácil, ¿eh? Es un juego pues de a ver quién consigue la mayor puntuación, ¿vale? Entonces os animamos a que probéis esta plataforma. Y si lo probáis nos podéis decir. No requiere ningún registro ni nada y es online y es gratuita. Entonces podéis hacer juegos como estos y los podéis compartir. Guardados. Sí, si vais a compartir, lo podéis compartir y también se os quedan guardados. Ya. Muy bien, pues la verdad es que yo creo que hasta yo podría hacerlo. Yo me he visto con aptitudes para hacerlo, ¿eh? La cosa es ponerse y ir haciendo paso a paso. La verdad es que es bastante sencillo. Tenemos que decir también que es una web gratuita, ¿verdad? Sí. Que no hace falta inscribirse ni pagar, o sea que cualquiera puede entrar y probarlo y salsearlo, que sí, es al final de lo que se trata. Bueno, hemos dicho que al principio de la presentación de la webinar que estabais abiertas a preguntas. No están haciendo muchas preguntas ahora mismo los que nos están viendo, pero sí que nos han hecho alguna pregunta y esta va dirigida a ti, Valeria. Más de una persona está preguntando, yo no sé si han sentido algún pique especial, porque dicen, pues igual haciendo robots no, pero preguntan cómo te llamas en Fortnite. Yo creo que quieren jugar contigo. No, pues yo lo tenía en el iPad, pero no sé qué pasó entre Fortnite y Apple o algo así, que ya no lo tengo, o sea, lo quitaron ya en App Store, entonces ya no puedo jugar. Ya no puedes jugar en... Bueno. Mucho, ¿eh? Muy bien, también nos preguntan cuál es el nombre de vuestro canal de YouTube, Valpat, con V, ¿verdad? Que son los nombres de Valeria y Patricia, Valpat. Poniendo en YouTube Valpat, te pueden acceder directamente a vuestro canal y seguir, bueno, pues todos los vídeos que hacéis y bueno, pues todas las actividades que proponéis, ¿verdad? A ver, vamos a ir haciendo más preguntas. Aquí Mara pregunta, ¿cuál fue vuestro primer invento? Por así decirlo, no sé si recordáis cuál fue el primer proyecto que realizasteis juntas. Pues yo participé en un concurso y hice una camiseta, que es esta, y lo que hace es, bueno, tiene dos botones. No está enchufada, pero... Tiene dos botones y un sensor de luz. Entonces, cuando el sensor de luz detecta oscuridad, las dos letras que veis aquí parpadean. Y cuando presiono un botón, una letra se enciende y cuando presiono el otro, pues la otra letra se enciende. Lo que queríamos es poner un poco de tecnología, pues dispositivos vestibles, tecnología a la ropa. Entonces, en vez de con cables, está hecha con hilo conductor. Ajá, es una camiseta interactiva, ¿no? Sí. Totalmente. En un sitio oscuro se ilumina directamente. Ah, qué chulo, jo, realmente chulo. A ver, vamos a... Bueno, más personas preguntan qué juegos habéis inventado. No sé si habéis inventado algún juego más del que nos habéis enseñado. Igual son muchos, hay que entrar en vuestro canal, ¿no? Directamente, para ir descubriéndolos. Sí, sí. Sí, hemos hecho proyectos en Scratch, en los directos que hicimos en la cuarentena que se quedan grabados, o sea, los pueden ver si quieran. E hicimos también algunos juegos en Scratch que son bastante chulos. Y después de estos así de hardware, hay algunos que haces un laberinto que lo mueves con el móvil, hay otros de operación, bueno, hay muchos, como decía Izaro, os invitamos a que paséis por el canal y están las instrucciones para poderlos realizar. Sí, hay algunas preguntas sobre vuestras actividades, ¿no? Pues cuál fue vuestro primer invento, como hemos dicho, y también preguntan cuál fue vuestro primer robot, ¿no? Porque, bueno, yo he visto algunos vídeos vuestros y la verdad es que bueno, ya teníais un robot también para enseñarnos, pero por cuestión de tiempo también hemos decidido dejarlo. Pero invitamos a todos y a todas los que nos estáis viendo que accedáis al canal de YouTube de Evalpad, porque ahí tenéis multitud de inventos, de juegos, de proyectos, de robots, pues para que podáis ir investigando un poco sobre este mundo de los STEAMs y de todas las cosas que son capaces de hacer Valeria y Patricia y de todas las cosas que sois capaces de hacer también todos los que nos estáis viendo, porque si lo pueden hacer Valeria y Patricia, vosotros que nos estáis viendo también lo podéis hacer, ¿verdad, chicas? Sí. Claro. En eso consiste, en cacharrear, en probar y en salsear, que es lo que has dicho tú, y las cosas no se rompen, y si se rompen, pues se arreglan, no pasa nada. Muy bien, pues nada, chicas, muchísimas gracias por haber estado esta mañana con nosotras. Ahí queda la invitación para que todas las personas que nos han estado viendo os puedan seguir en vuestro canal de YouTube. Muchísimas gracias, lo dicho. Un beso muy fuerte a Huesca y que sigáis así disfrutando con lo que hacéis y transmitiéndolo a todos nosotras, porque la verdad es que se agradece muchísimo. Un beso, Valeria, un beso, Patricia. Adiós. Muchísimas gracias. Ba, hauxe izan da guztia, neska-mutilok, dagoeneko uste dut ordua badala, ez dakit atsedenaldia hortxe duzuen edo ez, baina dagoeneko guk itxi beharra daukagu topaketa virtual hau, bestela zuen irakasleek errita egingo digute eta arrazoiarekin gainera, ze ordubeteko saioa geneukan prestatuta eta pixka bat luzatu egin gara. Ikusi duzue, zientziaz ikaragarri gozatu daitekeela, zientziarekin divertitu egin gaitezkeela eta zientziarekin ikasi egiten dugula askotan konturatu gabe eta ondo pasatuz gainera. Ni gauza batzuekin geratuko naiz. Bai Maitanek, bai Valeriak eta bai Patriziak esan digutenarekin. Izan kuriositatea, ausartu, ez bildurtu, saiatu, eta gauza gaizki ateratzen direla, ez da zer gertatzen, berriro saiatzen gara. Horretarako bizi luzea daukagu eta gozatu zientziaz eta saiatu berritzen, asmatzen eta batez ere ondo pasatzen. Mila esker gaur gurekin izateagatik eta badakizue galdera gehiago baldin badituzue, jarraitu txatean egiten eta gu saiatuko gara denak erantzuten. Mila esker eta ondo izan.